Eta ari garela asteari nola baiteltzen, segidan gaurko egunak emandako zenbait kontu, gure ikuspegiarekin, begirada, azidarekin. Bazenekiten, Jaizkibel konpainiak honezkero mende laurden egin duela besteak beste erakunde publikoen guztiok bozkatu bai. Baina aukeran ez digute ematen ez, zerga publikoetan parte hartzeko derrigorra da, ezta? Emakumeen eskubideak behar bezala bermatzea erakunde publikoen ardura da. Zer pasatzen diote da 25 urte eta gero oraindik ere Jaizkibel loratu da, baina urratsak emateke oraindik ere geuren izan da, ane leku ona, Hondarribitik Jaizkibel konpainiaren ordezkaria. Bueno, nik uste dut nahiko erresa dela esatea, ez. Eta nik uste hori dela arazo nagusienetako bat, Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa ez, baina instituzioena ez, eta azken finean hori da hau konpontzeko gakoetako bat. Hori beraz, eledunak gaur 11 telebistan adierazi diguna, 25 urte igaro dira, erakundeen babesik ezean, alaxe segitzen duten, ez eta aldaketa zenbaitzu antzeman diren, aizue, oraindik ere egiteke asko dago, segidan, Udane Arbeo redaktoren launkidea. Mende laurden igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera, eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute, urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribiar guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12:00 Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen sinbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. De Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak dagoeneko agortu dira. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Nork, esango tezigun duela 25 urte, baginen batzuk, han bertan, oraindik ere nerabe ginen, garai hartan honezkero urte batzuk igaro dira, kontu hori ez diogu helduko gaur luze, baina ez dugu ahaztuko Basaurin esate baterako sokatirarekin zer pasako den. Balio tradizionalak eskuin aldera jotzen dutenak horiek aldatzeko edozein keinu, bide edo eta lerro, badakizue, beti ere faktura jasotzearen arriskuan dela. Aldaketak berekuntzak hori du, 25 urte igarota, espero ezagun beste 25 beharriz izateko, izan ere, Argentinan maietzeko amonek zenbat urte igaro dituzte, baina zenolako adora dute, eta oraindik ere desagertutako seme-alaben biloben bila segitzen dute. Hau, kontatu ezkero, pelikuletan ikusiko zenuten, ezta? Zoritxarrez, alaxe segitzen dute, goazen Argentinara.
Gaur goizaldeko kontakizun bati helduko digu, baina guazen asteko eta behin, zer gertatu dute da gaur goizaldean, Ortuella aldean, irudi bat jarriko dizuegu. Ikusten duzu goizaldea dela, oraindik ere egun argia noiz helduko eta hor elastiko laranja jantzita daramana gure lankidea da. Aiera lankideago izango Ortuellan zelako, eta antza denez bertan gertatu denak nolabait jaso eta horren kontakizuna egitea, ez da izan, bertan zeuden ertzaintzako agenteen gogokoa. Hala ere, kontakizun horri helduko diogu. Hori aipatuta, goazen begiratzera. Aiarak gaur goizean goiz, Ortuellatik metalaren hitzarmenaren arira sindikatuek, langileek gaur aldarrikapena zuten. Hori albiste bada, eta edabideon egitekoa bertaratu eta horren berri ematea. Hori da, Aiara lankideak egin duena. Eguna argitu aurretik Bizkaiko metalgintzako langileak Tekuni enpresaren atarian elkartu dira. Izan ere, Ortuellako enpresaren arduraduna da Tamara Jagüe eta bera da FEMeko presidentea. 10 langile elkartu dira hemen Ortuellan eta patronaren jarrera salatu dute. Gainera sindikatuek salatu dutenez ertzaintza oldartu zaie. Hasi zarete josketa ulertzen, oldarraldia izan da, eta oldarraldi horren berri ematen ari zen emakume kazetariaren egitekoa zalantzan jarri dute, bertan ustez hiritarron segurtasuna bermatzeko lanean ari ziren ertzain horiek. Edonola ere, zer da gaur Tekuni enpresan Ortuellan gertatu dena, ze horren berri jakiteko asmotan joan da bertara 11 telebista, gainerako albiste ezberdinekin egitegun dugun bezalaxe. Bizkaiko metalgintzako langileek Tekuni enpresaren atarian protesta egin dute goizean goiz. Lan hitzarmena berritzeko eskatu dute bertan, Ortuellako enpresaren arduraduna den Tamara Jagüe FEMeko presidentea baita. Irudikatu nahi izan duguna da, beraiek jarraitzen badute hitzarmena blokeatzen, gu blokeatuko ditugula enpresak. Ertzaintza bortizki oldartu zaie Bizkaiko metalgintzako langile eta ordezkariei. Kontzentrazioa oso pazifikoa izan da zentzu guztietan, eta bestalde ertzaintza beti ere Eusko Jaurlaritzaren esanetan, beraien interesak eta patronaren interesa defendatzea etorri da. Tentsioneak bizi izan dira, bultzadak, tirakak eta zenbait kolpe ere egon dira. 11 telebistako kastari bat ere jazarri mehatzatu eta identifikatu dute. Hala ere, ertzaintzaren jarrera oldarkorrak ez ditu Bizkaiko metalgintzaren aldarrikapenak eten. Hemendik Eusko Jaurlaritzari galdera bat egin nahi diogu. Hau da, gaur hemen ikusi duguna da Eusko Jaurlaritzaren eskaintza metaleko langileentzat bortizkeria. 10 hilabete daramatzate hitzarmena negoziatzen eta momentuz hitzarmena erdiesteko negoziazioak ez dira eraginkorrak izaten ari. Informazio praktikoa emateko helburuz etortzen gara ona, bazenekiten metalgintzako hitzarmena dela indartsuenetarikoa, hori kolokan jarri ezkero gainerako sektore guztietan zer nolako eragina izan dezaken. Ez dakigu kalkulatzen, ez garelako ekonomian adituak kasik, baina ikusteke honek zer ematen duen garrantzizkoa delako oso Bizkaiko metalgintzaren hitzarmena. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioak adostasunik gabe jarraitzen du. Patronalak bere proposamena mugitu du, baina bakarrik igoeretan, orain planteatzen duena da 3 urteetarako 10% igoera bat. Pizkanaka jarrerak hurbiltzen doazen arren sindikatuen ustez, FEDEN patronalak negoziazioa blokeatzen du oraindik. Duguna da ez kauzela bape gertu patronalatik, ez? Patronalak jarraitzen dau atzerako jari esan gauza batzuk mantentzen euren proposamenien. Azken asteetan 2 proposamen jarraitu mai gainean FEDEMek, batetik 6,5% soldata igoera, eta bestetik gehienez diota 12% igoera 3 urteetarako. Horrek baina metalgintzako sektoreko langileen eros ahalmena ez duela bermatzen salatu dute.
gertatzen gelditzen da, ikusita pasaden urteko KPIa eta nola geldituko den urte honetakoa, ja horrekin argi dago gainditzen dela 10% hori, eta probablea da inkluso 12% hori. Horrez gain, sindikatuek aldarrikatutako hainbat neurriei entzungor egin die patronalak sindikatuen esanetan, eta hori gutxi balitz, lan baldintzetan atzerapausoak proposatu ditu. Ditu mai gainean atzerapausoak malgutasunean, gero salario realetan eta bajetan. Abenduan hasi ziren negoziatzen lan itun berria. Orduztik 14 aukera izan ditu FEBEMek proposamen errealak aurkezteko. Bada patronalaren borondate eza agerian gelditu da sindikatuen hitzetan. Eta beste aukera bat edukiko du hor, bitartean guk jarraitzen dugu grebekin, argi dago patronalak ekarri duen proposamenarekin patronen apostua dela gatazka egotea. Nafarroan, bestelako negoziazioak ez zaizkigu falta, gogoan duzu euskararen zonifikazioa, abiadura handiko trenaren zonifikazioa aipatu izan dizuegu baita ere, nola egin puzzle hori ez da gauza erraza ulertzen, gauza bera gertatzen zaigu, zergatik ezin dute Larragako aurrek, eta ez zain aurrek euskaraz ikasi, belaunaldi berriek euskaraz bizializateko hori ez alda administrazio publikoak eskaini beharreko gutxienekoa. Horri buruz, egunotan, Larragan bertan gurasoak ikusi ditugu, baina Hamaika Telebistak kontseiluarekin hitz egin du. Kontseiluarekin eta baita hizkuntza eskubideen behatokiarekin ere, Agurne Gaubeka geurekin Iruñetik zuzenean. Larragako herriak euskaraz ikasteko eskubidea duela aldarrikatu zuen, eta horretarako Nafarroko Hezkuntza Departamenduari ozen eskatu dio, ozen eta argi, euskaraz ikasteko eskubidea errespetatzeko, eta horretarako D ereduaren irekiera eskatzen dute San Miguel ikastetxe publikoa. Hori beraz, aipatzen egin dizuena, eta Larragako auziari buruz, esan nahi dizueguna da, aste honetan bertan gurasoek agerraldia ere egin dutela. Larragan, gogoratzen duzue, gerra zibilagatik ezaguna dugun herri hori, baizue, urteak pasa dira, 36an ez gara bizi, baina euskaraz ikasteko oraindik ere gutxieneko nekori gabe. Horrekin lotuta azken orduko bat aipatu nahi dizuegu izan ere, hor dago Nafarroa, hor dago sare sozialetan ikusi dugunaren arabera, datorren larun batean, bazenekiten auzolandegi erraldoia, urtero bezalaxe, herrigorak habilitasen, tutera ondoko herrian, bertatik dator oli honena, ezaztu, antolatutako egun osoko egitaraua, ondoren kale jira, beste hainbat urtetako tradizioari eutsi nahi zioten, eta ondoren kontzertuak. Badirudi, deskontrol taldeak ez duela aukerarik izango tuteran asteburu honetan bere zuzeneko eskaintzeko, antza denez, bertako udalak ez duelako gogo handirik hori gerta dadin. Edo nola ere, aipatu dutzugun bezalaxe, euskararen zonifikazioak askorako emango du eta ikusteke datozen hilabeteotan zer gertatuko den horrekin. Aizue, aipatu dizuegu Nafarroan euskararen auziarekin buru belarri dabiltzala. Egunotan, energiari buruz desente hitz egin dugu, ezta? Eolikoak non jarri, non ez, beharrezkoak ote diren, energia konsumo edo autosortze horretan ze urratxe eman daitezken. Aizue, eolikoak nola daude? Badakizue, Hamaika Telebistan, energia berriztagarrian eta klima larrialdiaren gaietan aditua Udane Arbe dugula. Zenbait parke eoliko eraiki asmo dira Euskal Herrian. Horiek gauzatu baino lehen ordea azterketak egin behar dituzte inguru horretan eragin ditzaken kalteak egiaztatzeko besteak beste. Gaur-gaurko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 4 parke eoliko daude martxan, eta beste 12 izapide administratiboan. Statkraft Norvegiako enpresak jarri nahi dituen beste 2 proiektuak aintzat hartu gabe. Testu inguru honetan Arabako Foru Aldundiko ingurumen jasangarritasuneko eta natura ondareko zerbitzuek azterketa bat gauzatu dute Araban Eusko Jaurlaritzaren eskutik egin nahi diren parke eolikoen harira. Energia berriztagarren lurralde plan sektorialaren ingurumen inpaktuaren azterketari ekarpenak egiteko. Aldundiak egineko txostena 39 orrialdeko osatzen dute eta Araban energia berriztagarriak garatzeko egokitza dituzten inguruak zehazten dira. Bestalde parke eolikoek eragingo lituzketen kalteak azpimarratzen dira.
Araban 9 eremutan eraiki nahi diren 13 proiektu eoliko aztertu dituzte, lurraldean jada martxan dauden 3 alde batera utzita. Eremu horietatik 7 Arabako Foru Aldundiaren txostenak eragin eta kalte handiak ikusten ditu ingurumenerako. Gauzak horrela txostenean zehazten da Eusko Jaurlaritzak aurreikusita zituen 9 eremuetatik 2 bakarrik ezarri daitezkela energia berriztagarriak ekoizteko proiektuak. Hala nola Iaraldeko Ganeko Gortan, naiz eta eolikoen lerrokadurari buruzko xehetasun gehiago eskatu dituen, Saiarrearen eta Saizuriaren kolonietan ahalik eta eragin txikiena izateko. Eta bigarren eremua Labrazakoa litzateke, Arabako Errioxan. Duela 15 urtetik Kodes mendilerroan martxan dagoen parkearen edatze bat izango litzatekelako. Ez gara urrunera joango, egunotan entzungo zenuten, Mahastien sormarkaren baitan dagoen festa. Sormarka Arabako Errioxako upategien ekoizpena, behar den tokietan, behar den moduan, jatorrizko izendapen hori bermatuta. Badirudi, Errioxa, Espainialdeko Errioxa ez dagoela oso konforme, auzitan izango dela kontu hau, denbora batez, baina gauzak ondo bidean 2024ko Arabako Errioxako ekoizpenak bere izaera propio izango du, nahi duenak behintzat horretarako aukera izango du. Nerea Gartzia. Baimen honek estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoak Arabako Errioxa sormarka barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, hau ez da ibilbidearen amaiera, oraindik Europatik baimena ailegatu behar da. Foru Aldundiko diputatu nagusiak Ramiro Gonzálezek aurrera pauso honen balorazioa egin du foru gobernuaren ostean egindako prentsaurrekoan. Es un proyecto que respetamos, como respetamos cualquier proyecto empresarial que cumple con la legalidad vigente. La posición de la Diputación Foral de Álava es que lo mejor para Rioja Alavesa, lo que aúna más voluntades, lo que genera un mayor consenso en Rioja Alavesa, es la creación de una denominación de origen Rioja Alavesa bajo el paraguas Rioja. Gauzak horrela 2024ko uztak babestutako jatorri deitura izango du, baina hori egia bihurtu baino lehen estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako berehala Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abre elkartea elkartuko dira eta onartuko dute sormarka berriaren araudia. Da baimen provisionala da eta Europaren azken erabakiaren zai geratuko da. Bestalde ikusteko dago zer gertatuko den Errioxako kontseiluak eskatutako upategien eta mahastien esklusibotasunarekin. Ez dakigu hori legala den, ze gaur egun kontseiluaren barnean kabaren zera beste marka bat dago eta ez da normala, hori ez dakit guri iruditzen zaigu mendeku antzeko gauza bat, zentzu gabekoa. Norberak bere upategiekin eta bere mahatzekin nahi duena edo alduena edo berak kudeatzeko modua aukeratu aldu. Abra, Arabako Errioxako upeltegien elkarteko upategi eta mahasti zain batzuk dira sormarka berrira aldatzeko prest daudenak, baina Bruselatik azken oniritzia iritzi arte ez da jakingo zehazki zenbatek emango duten azken pausoa Errioxako sigilloa uzteko. Hori beraz, Errioxako lurretan dugun auzia, garrantzitsua oso Arabako ekonomiaren zati edota ardatz garrantzitsuetako bat delako, batez ere Arabako Errioxako garapenari dagokionean, askotan ez baita hiritar kopurua zenbatekoa den, baizik eta lurraldea bera bizirik mantentzeko zer nolako jarduera behar dugun ekonomikoa noski baietz, baina gizarte garapenari dagokion guztiari eragiten diona, azken batean bizi ohiturak ere oinarritzen baitira honen guztiaren gainean. Gauzak honela, lurrei buruzari garela, goazen Arbonara, Ipar Euskal Herrira, Arbona, Kanbo, lurren okupazioak albiste ditugu eta alaxe izango da baita datozen egunotan ere. 2014an hasi ziren Kanboko urbanismo plana moldatzen gabinete batekin. 8 urtera auzi berarekin borrokan jarraitzen dute. Marieniako lurren defentsan ari diren eragilek 3 eguneko okupazioa antolatu dute ostiral honetatik igandera bitartean.
Lurtzaindia elkarteak ade kolektiboa nahi dugun herria oposizioko taldearentzat eta kanboko herritarrentzat ez uste bat izan da Paueko auzitegiak harturiko erabakia. Alegia eragileek ezarritako kanboko tokiko irekintza planaren berrikuspenaren aurka aurkezturiko lehen helegita baztertu du Paueko administrazio auzitegiak. Epaiak azaldu duenez, Marieniako lurrek laborantzarako duten balora ez da frogatua, ez baita bermatua ezpeletako piperra eta itsasuko gereziak landatzeko balio duenik. Marieniako lur horietan higiezinen promotoreak aurkezturiko proiektuaren arabera 94 etxebizitza sozial eraikiko dira 4 hektareatan. Horietatik 49 alokairuan eta 45 salmentan. Dena den kanboko Marieniako lurren defentsan jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. Marienia ezunki kolektiboak luzaturiko deiari jarraituz 1000 gora herritar bildu ziren iragan apirilaren 23an kanbon antolaturiko manifestazioan. Elkarteek borroka segitzeko beharra nabarmendu dute oraingoan eta herritarrei dei egin diete mobilizatzen jarraitzeko. Hala asteburuan urriaren 21tik 23ra Marieniako laborantza lurren okupazioa egingo dute. Ostirale eguerdian hasiko dituzte muntak eta lanak Marieniako lurra eremuan. Larunbatean 10etan berriz manifestazioa egingo dute kanbon. Egitarau zabala antolatu dute astebururako. Atzera Arabara egineko nuke, kultur gaiak bizi garapenaren baitan ditugun osagai garrantzitsuak izan da, Arabaldean jazz doinuak izango ditugulako egunotan Gasteizen bertan. Das Jazz jaialdiak urriaren 19tik 23ra 9. edizioa antolatu du. Arratsaldero zenbait kontzertu eskainiko dituzte Vital Fundazioaren kulturunean. Arratsaldeko 8etan hain zuzen ere. Sarrerak eta abonuak eskuragarri daude Musikaze webgunean. Be my homeward daughter and dance me to the end of love. Dance me to the end of love. Let me see your beauty when the witnesses have gone. Let me see you moving like they do in Babylon. Eta puntu honetara helduta, nola ez dizuegu bai aipatuko, gaur ekarriko kolpez kolpe antenatik honetara, Euskal Zine Bilera Zinebi aurtengoan ere edizio berrian, film laburrak eta askoz ere gehiago.
Hori beraz, Lekeitiotik, Euskal Zinebileraren edizioa, aurtengoa honezkero pandemia osteko garaiotan badakizue, kasi guztiak berria dirudiela, baina aurretik egindako bide luzearen jarraipena da kasu gehienetan, eta horixe baita Euskal Zinebileraren edizioari dagokiona. Aizue, zenekiten musika zuzenean iaia 11ko telebista saio ikusiena dela, ia diogu, Koldo Otamendik ala uste badu ere. Hortxe koskan gabiltzalako, norgehiagokan kolpez kolpeta musika zuzenean, gaur musika zuzenean saioan, izango dugunaren berri eman digu, eta aurreratuko dizuegu Ipar Euskal Herrira ingo dugula bidaia. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Odei egitasmoa ezagutuko dugu. Urteak atzera, Bizio taldean ezagutu genuen Odei Barroso, eta gaur egun bere bakarkako bidean dabil, Bizio atzean utzita, Odei izenpean eta terapia diskoa besapean. Bizio taldearekin iraupen luzeko 3 disko argitaratu zituzten, guztiak autoko izpen bidez eta beraiek kaleratuak. Euskal Herrian barna aritu ziren kontzertuak eskaintzen, dozenaka, Gaztetxe, Areto eta Txoznagunetan batez ere. Eta gaur egun rapa lantzen ari diren musika talde askorentzako erreferentzia dira eta izan dira. Behin taldea deseginda bakarkako bideari ekin zion Odei Barrosok, Odei bezala taularatu hemendik aurrera. Odeiren lehen diskoa terapia izena du, eta disko hori ezagutzeko Baiona txikiko kaletatik zehar aritu ginen, paseoan. Musika egoeraz aritu ginen, disko sorkuntzaz eta gaur egun musiko ulertzeko maneraz ere. Berak sortu ditu disko honetako 15 kantuak, eta berak sortu ditu bai hitzak eta bai baseak ere. Bide horretan gauez landu izan ditu baseak, ordenagoia piztu eta baseak ere ikitzen jonda pixkanaka. Bonboak, bajuak, teklatuak eta kantu osatzeko behar zituen elementu guztiekin jantzi ditu. Gerora etorri dira hitzak, poligrafoa eta papel txuriaren gainean. Bertan sortu ditu hitz guztiak berak ere. Esan daiteke, hor dagoela, nire ustez, diskonetako xarma nagusia, letretan eta hitzetan, eta batez ere nola landu ditu eta nola kantatu dituen. Musikalki rap giroetan ekin zion Bizio taldean. Gaur egun, garatzen, drill giroak nagusi dira disko honetan. Beraz, esan daiteke terapia rapetik abiatzen den drill disko bat dela. Hitzetan bi errealitate islatzen ditu. Alde batetik, bere barnean dituen kezkak eta norabideak. Eta bestetik, herritar bezala, euskal herritar bezala, lapurdin bizian euskal herritar bezala bizi dituenak. Bere kezkak, bere sensazioak eta bere haserreak beti ere. Diskoa kalean, zuzeneko emanaldietan ari da gaur egun buru belarri. Laukote moduan toleratzen da, disko jartzaile bat, bere ahots nagusi bezala eta bi bakerrekin, azpia hotsak lantzen. Eta guzti hori, gaur musika zuzenean telebista saioan ikusteko aukera izango duzue. Hemen, 11 telebistan, gaueko 10 aurrera, telebistan zuzenean, eta nahieran, sarean, 11.eus gunean. Hori beraz, nahieran zuzenean aukera guztiak beti eskaintzen dizkizuegu, eta noski baietz, baita aplikazioa baliatuta ere, Smart TV-an gaudela berriz ere gogora ekarriko dizuegulako. Berriz ere hori aipatuta, bagoaz, denbora gainera etorri zegoer lojupean gabiltza, beraz, aio, bihar gehiago, hemen kolpez kolpe egunero, hemendik aurrera, Antenatikat, albistegi zerbitzu, azido honetan.